Ogritzan aldetikan, ba, udalekoak aurten ustaien erdian bertan bere abiatu zian, Zegetaian koronavirus foko bat egon zan, eta parte udaleku ia danako danak bertan bere abiatu zian. Orduan, ba, guke hori xein behar izan genuen, da Ogritzan gehiatu zian udalekoak erdilein da, terdilein gabe. Eta beste alde batetik, hilero ekintza bat egiten deu, eta ekintza batzuk, ba, konfinatuta ginen garaian ezin izan ziren. Baina alare alternatibak bilatu genitun eta bueno, bideo bidez eta Facebook bidez eta ekintza diferentian antolatu genitun. Gaztelekoan, ba, aurten aforua hasiera batean, 22ko aforua genekan. Baina gero pasa genuen 13ra, ba, Eusko Jaurlaritzak ala eskatu zulako. Eta egile esan jendia ibili da aurten Gaztelekoan, aurrek urteetan baino gutxio bai aforoatik eta baita ere beguan dio nahi duenetan da barruan maskariak indoan berrian nahi izan duelako kanpoan egon. Eta parte okideun zea bakarra izan da, muga bakarra barruan jatia denekatu deula. Eta orduan horrek pixkatekarri du umiak nahi izatea kanpoan ibiltzia barruan baino. Adibidez, Gabonetan lehenoiten genitun bi ekintza, Urritzekin buteginan zehara, txuri urdina patinatzea, eta Gaztelekutikan bidu ala zergunea. Eta urten ez da ingoaz bat ez bestia, horren ordez jarri ditugu Getaian apaingarriak iteko aukera Urritzekin. Eta gero Gaztelekoan, ba, ekintza diferentiak, aztebeteko epian. Gure aldetekan bai ikusi deu Getaiko umiak zehartu duela, ba, Gaztelekoan adibidez, autonomia eta beharrak hartu dituela behaien gain. Ba, adidez guain oso ondo dakie, pinponeko pala irutzen badu edo PlayStationeko mandua hurrengo pausua dela behaiek hartu eta bakoitza bidea garbitu. Eta hori egia esan oso ondo betetzen duen. Eta beste alde, ba, igual guk ekintza bat antolatzeko orduan berri izan deu denbora gehiago, gauzak ondo antolatzeko, ba, maik antolatzeko jendia, edo leno libre izatezan ekintzetan parte hartzia, naizuna agertu eta parte hartzezun, eta guain adibidez, ba, aurretik izena ematia eskatzen dugu, zehatzeko, gupiskatu betu antolatzeko, eta seguru izateko eskatzen dugu, hoi eskaintzen dugu zerbitu.